La Ertzaintza continúa las investigaciones para detener al autor o autores del crimen. Laura Oruen neska gaztea Zeberion hil zuten. Hilketa hark arrasto sakona utzi zuen gizartean. Ez zuten jakin nortzen hiltzailea, eta krimen perfektua izan zela ere zabaldu zen hortzear. Horregatik, kasuak zabalik jarraitzen du oraindik. Artxandan izandako Virginia Cebes gazte bilbotarranen hilketa ordea argitu ahal izan zuten DNA frogei esker. Bere kasua berri zabaldu nahian dabilena Pablo Ibarta. 3 lagun hil zituela leporatu eta hiltzera kondenatu zuten 2000 urtean. Baina urtainen hilobak beti esan du errugabea dela. Yo tengo una mujer muy buena. Yo creo que ella se queda conmigo porque ella lo sabe que no lo hice. ETBek elkarrizketa bat egin zion esklusiban, heriotzaren korridorean. Eta hantxe jarraitzen du oraindik ere borrokan programatutako heriotzari iskin egin nahi.